Testu. Izaki ziren guztiek jaten dute, eta landareak, bai, landareak jateko fotosintesia egiten dute. Fotosintesia egiteko zer behar dut? Ura, Kamilera, karbono dioxidoa, eta azkenik diego, orain, karbono dioxidoaren formula eta uraren formula esango dizut. Adibidez, hemen, ez agertzen numerotik, ez? Ez denean numerotik agertzen, bat numeroa esan nahi du. Karbono dioxidoa zer esan nahi du? Amatxe. Karbono bat eta oxigeno bi. Eta ura, dena? Bi hidrogeno eta oxigeno bat. Oso dira. Orain, zuek esan duzuenez, molekulak egituko dugu. Hori zenditzen zaio molekulak. Ingo dugu molekulak. Lehendabizi, karbono dioxidoa. Hau da, karbono dioxidoaren formula. Bi hidrogeno eta oxigeno bat. Hidrogenoa ze kolore du? Urdina. Eta oxigenoa? Gorria. Kamera ametsu. Orain beste bat zerriko da azaltze. Fotosintesia betetzeko, hau da, fotosintesiak landarea fotosintesia egiteko behar du. Lehen esan bezala, eguzkiaren beroa, gainera karbono dioxidoa eta ura. Eta orduan, eman gaut dizkizuet, karbono dioxidoaren formularen bidez eta uraren formularen bidez molekula bat sortzen. Zu karbono dioxido bi molekula. Zu uraren bi molekula. Karbono dioxidoaren bi molekula. Zu uraren bi molekula. Zu karbono dioxidoaren bi molekula.
landariek beren elikagaiak sortzen dituzte. Eta orain, beste irakasle bat etorriko da azaltzeko. Bere janera sortzen du glukosa. Eta glukosak ditu 6 karbono, 12 hidrogeno eta 6 oxigeno. Eta orain zuek talde bakoitz zertuko du naukena. Janaria sortzen da. Janaria sortzen da eta horrela bera elikatzen da. Landarea elikatzen da. Orduan, zer egingo duzu? Egingo duzuena da Glukosa. Eta beste oxigenoarekin zer gertatzen da? Karbono dioxidoa osatzen dira. Bai.
Eta horrela, guk errezen dugu. Eta hau, aquí. Egon biusinoak molekula. Noiz. Noiz. Anasketaren bai. Bai. Eta hau garekin zer gertatzen da baina? Eta mota egiten duela. Bai. Eta sortzen duela deia. Bai. Eta horregaitik erakartzen duela ura. Bai. Orain. Beti irakasle bat. Hola. Arnasketa eta transpirazioa. Arnasketa, oxigenoa, arnasketa landareek egiten dute bizitzako, eta oxigenoa hartu eta karbono dioxidoa botatzen dute. Eta transpirazioa, da izeria daukatenean, ura gorpuletik bota, evaporatu eta odea sortzen direla zeroan, eta horregaitik euria hartzen dute eta horregaitik euria erakartzen dute. Eta horrela bokatzen dugu. Eta hori da bukaera. Agur?